Hasi aurretik, eskerrik beroenak nahi eman dizkigu musikalariek, behaiek bere parte hartzailea daia hemen, eta errealai ebai, Josube Portulanun eta Joseba Urlangari nazita hartuzatzen bai, eta Agurtzane, Xabat eta Jobitzia ere eskerrak eman. Eta bai, klubeko lehendakari eta fundatzaile guzti eta gurekin datozen lagunei ere. Gaur, argazki ez ezik, oroitzapenak, emozioak eta klubaren historia bizi ere biltzen dituen erakusketa bat inauguratuko dugu. Jarraian, ikusiko dugun irudi bakoitzak, une bat, alegin bat, garaipen bat, porrot bat, ospakizun bat edo amets partekatu bat irudikatzen du. 50 urte ez dira egun batetik bestera eraikitzen. Jokalarien, belaunaldien, entrenatzaileen, zuzendarien, bazkideen, familien eta saleen dedikazioaren emaitza dira. Klub hau honaino iristea ahalbidetu dutenak. Hori esker, kirol erakunde gisa ez ezik, familia handi gisa ere ezik gara, kolore eta balio berberekin elkartatuta. Erakusketa hau, mende erdiko historia zerreko bidaia da. Ibilbide honek, gure jatorria gogoratzea, une ahaztezinak, berpiztea eta klubaren arrastoa utzi duten pertsona guztiei omenaldia egitea ahalbidetuko ditu. Aldi berean, etorkizunari ilusioz begiratzeko aukera bat da. Jakitun baikara gure historiako orrialde garrantzitsuenak oraindik idazteke daudela. Argazki hauek nondik gatozen gogoratzen, lortutako guztia baloratzen eta elkarrekin lan egiten laguntzea. Gure klubak urte askotan azten jarrai dezan. Eskerrik asko guztioi, gurekin egoteagatik eta orain itzen gaute erakusketa antolatu dutena. Bueno, atxaldeon, eskerrik asko urbiltzeagatik. Dakizuen bezala urte hurren ospatzeko urtean zeharrein batekin zaburutu dira, datorren astetan ere gehatzea eta hasieratik proposatu zanen erakusketa bat itzia, laukote bat bildu gina gure karino guztiakin aurre hartatzeko. Eta erabili nahi izan dugu erakusketa hau omenaldi bezala, bai protagonista izan dako pertsona guztintzat, eta batez kluba aurre hartatzeko ardura hartu duen pertsonei. Behar gabe ezin alako hemen egongo 50 urte ospatzen, beraz, eskerrik asko. Erakusketa 5 hamarkadetan zatitu dugu, hasierako argazkia bakosta itxasik nintzia. Bukaerako zaiten beste bukera argazki pilua egon da, baina hasierako hamarkada pizka kostata. Eta hauxe, hola, sekunda. Duke hasieran hasi ginean, hasi Paulotalik, eta gero Mikel fitxatu gendu nion, lana egila zan asko erretu zan. Mikel eragan esperientzia eta jakin dutiakin, gero pizka kosta izan da, leheno argazkitan, jokalari bakarrik azaltzen ziren, egipuan jokalari ez den horretan azaltzen. Kampuan markatzezuna ez zehon, tabernan zela ez zehon, aldagela garbitzezuna ez zehon, jokalari bakarrik. Eta gaxik esan duk bezala, 50 urte egin dira, argazkitan azaltzen ez da jende askoagatik. Eta hoxe, omenaldi batin, beste 50 ditugun, 25 egiten, 25 izango nien izango, eta esperoek igaren zeo dira. Lehiak bihotzik ez dakat, eta esperoek hurrengoak, gaztiak eustia eta 75 da egun, da ez da inbestikia. Eta bueno, izi, Mikel ez duzen da izan. Ikizien da geho, zango zi. Aranen futbolista baino laguntaldiak gehiago bitzen geha, eta hori ere hasiera emateko erakusketa honi eta 50. urte horren bueltako ekitaldi hauei. Araneko Flipauko herrian lurreratu nahi izan du hemen pixka girotu. Ze Aranen, esan bezala, futbolzalia baina musikeruak eta herrigintzan ere martxan ibiltzen abiltzen geha eta manu handiak erakutsi egun bezala komunitatea importantia deu, Aranen egitea eta urte guzti hau tagindan bezala etorkizunean ere egitea espero deu eta hoxe, etorkizuna ginenea joko izugu eta gero beste kantutxo bat hasiera emateko. Jimmy!
ibiltzen bitartean kantu kontari ibiltzen ganez, Iman Urruitaren kanta bat molatuta Usurbil lefeteri eskenia. Venga! Eta indegu mix bat. Iman Urruitan abesti bat, eta Urrezko Puskerrak taldeaken UFT-ren kantu mitikoak. Gozatu zazuen.